Gurean taldearen, zuk esan dioen kantuarekin datoz. Bueno, hortxalo batzuk ere entzuten ditugu dagoeneko deseatzen daude baten batzuk hortzen eurei ikusteko. Esan behar dugu, gitarra imaginarioa primeran jotzen dutela urrengo taldekideek, eta euren jarraitzaile talde fidelena, euren gurasoak direla. Beraz, txalo bero-bero batekin, gu guztion dako, zuk esan kantu entzungo dugu. Apa, kuadria! Hartu lekuak! Txalo hiek guztiok. Nora ote goaz, zuk esan. Aurrera atzera, zuk esan. Jokoa nola den, zuk esan. Gara hierik garre, zuk esan. Ondo izarrak taldea, eskerrik asko, neskak, guazen horrera, pixkat. Zemoz jonda? Ondo, bai, ja, lasaiago, ez da? Bai. Oso ondo, bueno, esan barra dago hor, barruan, backstagean geneukala arnasketa saio bat izan dugula, atera baino lehen, ez da? Bai. Zain, gogoratu arnaz hartzen, ez da? Bai. Oso ondo, neska, zelan jondia zuen entzaioak, a ber, esan? Ondo. Ondo, non entzaiatu duzue? Musika gelan eta klasean. Beitu, klasean, eta patioan ere bai, edes? Bai. Ah, beitu. A ber? Patioan baina klasean. Ah, bale. Oso ondo. Oso ondo, neskak. Bueno, pues...